Goienak etorkizunan ere jarri nahi ditu denbora, prozesuak eta indarra komunitatearekin. Ez komunitatea Goienara hartzeko, bai Goiena bera komunitate horretako parte izateko. Segurenik hori delako gure egin beharretako bat. Komunitate handi hori, gu handi hori osatzea, Goiena parte delarik eta Goienaren baloreak ere bertan egonda. Bueno, eta halako baten, bai gertu jaku ez da, jabetu gala behin hausnartzen hasitza, ikusi dugu komunitatearekin daukagun harremanian, badala momentua ez da aurrera urratsak emoten hasteko eta hor hainbat galdera sortu jakuz ez da, zein da gure komunitatea, ze taldek osatzen dabe, ze askotarikoa da, badia bezeruak, erakundiak, herritxar taldiak, ikusliak, irakurliak, kolaboratzaile sariak, zela garatu nahi dugu, ez da? Komunitatearekin daukagun harreman hori eta zela sakondu nahi dugu parte hartze hori eta elkarlan hori bultzatzeko urratsetan. Segurenik amaitu da aro bat informazioa Igorletik Hartzailera doana bakarrik eta horretarako komunitategintzarekin edo bide horretan behintzat egingo duguna da administrazioekin, elkarteekin, norbanakoekin, bestelako taldeekin batera jokatu eta batera egin komunikazioa. Momentu honetan, prozesu horren barruan, momentu honetan komunitateari entzuten gabiz. Badiar dugu hainbat komunitateko kideekin elkarrizketak eitzen, inkesta digitalak diela, hainbat focus group, esaten dutena, entzute fase horretan edo gabiz, eta helburua litzake hemendik eta hilabete batzutara Goienak diseinauta edukitzia komunitatearekin edo komunitatearen parte hartzea eta harreman handitze hori bideratzeko proiektua diseinauta edukitzia. Horretarako, D2030 barruan, prozesu bat jarri dugu martxan, hilabete batzuk irango dituena, denbora irango duena eta inbertsio hori egiteko zeharo konbentzituta gaude, azkenean ateratzeko komunitate hori zer izango den, nola landuko den, horrek emango baititu emaitzak aurrerantzean ere.